Bi lagun hil dira elizatariaren ondoan zegoen eta su hartu duen txurro dendako ezbeharrean. Hala baieztatu du ertzaintzak. Arratsaldeko seirak aldean piztu da sua eta guztiz kiskali da saltokia. Sua itzaltzean bi lagun aurkitu dituzte dendaren barruan. Suteak sekulako sugarra eta kea sortu ditu. Ertzaintzak azaldutakoaren arabera, txurro denda itxita zegoen sua piztu denean. Dena den, oraindik ez dakite sua nola piztu den. Lekukoen arabera ordea, sua pizterako eztanda txiki bat izan da txurro dendaren barruan. Azpeitiko suhiltzaileak, ertzaintza eta Azkoitiko udaltzaingoa bertaratu dira ezbeharrera, eta ingurua babestu dute lehenik. Ertzaintzak azaldu duenez, txurro denda ondoan hainbat butano bonbona zeuden, eta horiek ingurutik kendu dituzte gertazitekeen leherketa saihesteko. Hala ere, leherketa txiki batzuk izan dira sutea tarteko. Hainbat babes neurri hartu dituzte sua itzali aurretik eta ondoren. Adibidez, Ibai Ondo kalea erabat itxi dute. Ertzaintza ez beharra ikertzen ari da uneotan.